gurera dator Joseba Beloki. Kirol kontuak diogu Joseba Beloki kirolaria delako, noski. Baina orain, gure kaxan, aritzen zara garai bateko pertsonaiak eta pixka bate berreskuratzen. Bai ba, dakizu, jende asko dagoela bizitatzeko prest eta gure kasuan, albistegietan, ETV-en eta beste irratian ere, eta programa batzuk izan dituen emakume potente baten gana joan gara. Ez dugu asmatu zein dan, Leno. Gero esan du gainera, Sevillanak eta flamenkoa eta... Gustatzen altzaizu, Sevillanak. Nei bai, azko. Flamenko zala, bai, ni ba naiz. Nei beti dani. Hortan ibili naiz, abestu ez. Piskatola, tak ibili naiz. Palmeo txiki batzu. Nahiko arritmikoa gainea, da tak ibili geha, baina, ondo. Ikusiko dugu? Aspaldiko jole. Bator, jasone. Jasone. Egunon. Egunon. Aurpegi ezaguna, guretzat. Aspaldi telebista eta... Bai hori, aspaldikoa. Aspaldikoa edo antxinokoa, Bueno, ez hainbeste. Kazetari izateko bokazio zendun? Ez dakit, nik kazetari baino gehiago esango nuke farandulera. Holako folklorika txiki-txikitatik. Eta nolatan saltori, ETV-ra? Telebista hasi barria, ez da gaur egungo gauza erraldoi hori, txikia zen, kate bat zegoen bakarrik, 85ean, jende gutxiago ginen, danak oso gazteak eta sekulako gogoarekin, oso momentu polita, ona eta asko ikastekoa. Britainia handiak lasaitasunez, baina arduraz beteta bete ditu. Goratzen zara, ETV-en izandako lehenengo lana? Bai, sartu nintzen kontinuidadean. Programazio guztia planifikatzen duen departamentua. Orduan, kontinuidadeko aurkezleak ere baginen. Aurkezpena egiten genduen, programazioa aurkezten genduen eta gero agurtzen genduen. Bueltatu nintzen 88an, uste dut ja albistegitara. Honena hori tauletan iruditza ikustea dela. Zer gertatu zen Golkoko gerra piztu zen egun hartan? 91an ikusi dut urtarrilean edo izan zela, gau baten, informatiboa bukatu genduen. Ez dakit, gaueko 10ak, 11ak edo ziren, dalako baten teletipoa, ze orduan teletipoak ziren. Eta teletipoa gerra hasi da. Gaboko 12:30 zirenean hasi da bombardaketa. Eta orain zer egin behar dugu? Ezin gaitezke etxera joan, zuzendariei deitu eta esan zu gu prest gaude hau jarraitzeko eta gau osoa jarraitzeko. Bale, nola egingo dugu? Luis Barreiro zegoen teleberrin orduan eta ni gaur egunen, eta esan bio batera. Oso polita izan zen, nik ez dakit ETV inoiz egin den horrelako programa elebidun bat. Eta gau osoan da gau pasa egin da, klaro. Albistegiak utzi? Eta gero goraintzi. Goraintzin Asierrekin, Asier Rodriozolakin, anginan los guapos de la tele. Hortikan, gero ja Madrilea. Bai, Madrilera. Sekulako esperientzia da, korresponsal izatea, kanpoan, eta Madrilen, gu gure garaian gehien bat egote ginen Auzitegi Nazionalean, Auzitegi Gorenean, Auzitegi Nazionalean, eta hori izan gure rekorridoa, gure ibilbidea. Gómez de Liaño epaileak ordea ez du idatzia onartu eta horrela bukatu da gaurko kontu guztia. Noiz utzi zendun, ETV? 89an eskaini zidaten Lakuara joateko aukera. Josu Jon Imazen komunikazio taldera. 2000 urtean joan nintzen sartu nintzen Espriko komunikazioan, eta Espriko komunikazioarekin batera egiten nun baita ere nazioarteko turismo promozioa. Zein da zure egunerokoa orain? Nik Esprin jarraitzen dut, eta orain ez naiz turismo azoketara joaten naiz industria azoketara, eta euskera planaren arduraduena naiz, eta orduan ibiltzen naiz egunero. Borrokan, euskera industrian sartzea eta euskarari industrian presentzia gehiago ematea lortzen dugun guztion artean. Eta egingo dugu. Badakit beste ilusio bat baduzula, ezta? Abestea. Niri beti gustatu izan zait kantatzea, esan dizut ez, folklorik hautzen naiz. Dime niño de quién eres, todo vestido de blanco. Esone,
Beste ametxik balditzuzu, kantagintzan. Niri gehien gustatuko litzaidakena momentu honetan da portugesera ikastea, fadoak kantatzeko. Eskerrik asko, 12. aspaldiko izateagatik, Ez da, eskerrik? eta ez dakiz zer nolako ohorea da niretzat bizikleta jun, eta irratia piztuta eramatea. Bazen? Un fado es como un yogo, en el momento inspirado se nos posca en esta vida. Voy para cantar un fado, un fado. É como um jogo que Deus inventou inspirado. Se nos posca nesta vida, foi para jogar fado. Zoragarri, Jasone Aretxabaleta. Aspaldiko, gehiago nahi ditugu, Beloki? Earki baina ere. Joko diogu orain txalo flamenko estiloan? Dale, dale, Aio, Beloki!